Egunon, hementxe gaude 7. lehen jardunaldiak aurkezteko. 7. urtea aurtengoa, Ururekin eta Usurbilgo udalarekin elkarlanean. Eta, mamirakun aurretik, edukira jatxi aurretik, bizbatzetik inguzkidu lehenengo eguzan esoagarrietak, Usurbilgo alkateak, eta ondoren izan dugu dio, Uruko zuzendari pasarasola. Egunon, noreak aipatu egin bezala, 7. urtean, eta 3 erakundeon artean, hitzarmen egonkor bat daukagu, eta, aurreko urteetako esperientzia bikainen ondotik, aurten ere, ilusioz heldu diogu aurtengo ekitaldiari ere. Eta, hori denez, eta gune hau ere probestu nahiko nuke ere, bai Ureuri eta jakinik, Usurbilgoaren eskerrona adierazteko, izan ere, erosoa gai dalako, bazadalako haiekin lanean aritzea. Askotan esan izan dudan bezala, aberatsa, asko ikasten bai dugu beraiekin. Aurten ere, Usurbildarrok hitzordua eskaini nahi dizkizuegu. Hitzordua dozita, uztailaren 15ean eta 16ean. Ikusten dezuenez, bueltan da berriz ere 2 eguneko jardunaldia, pandemiaren ondorioz egun bakarreko osatu genuen, baina aurten berriro ere 2 egunetara goaz. Hitzordua herria Usurbil hitzaren, gogoetaren eta solasaldi pausatuaren parada izatean nahi dugulako. Azken hilabete luzeotan, krisiez mintzo gara, krisiak pluralean, pandemiak azaleratu, edo kasu batzuetan areagotu dituen krisiez, izan osasun krisia, krisi ekonomikoa, krisi ekologikoa, balioen krisia, zaintza krisia, bada ere singularrean aritzen dena, birenak zibilizazioaren krisiare deitu zaio. Kontuak kontu biztan da, munduak krisian dugula, larrialdi klimatiko, ekologiko eta sozial bete-betean bizi garela. Eta horregatik, ikuspegi horretatik aditu askoren iritziz, pandemiaz baino, sindemiaz hitz egin beharko genuke, eta hala, egoeraren irakurketa eta gai horretatik egingo genuke, COVIDari aurre egiteko, ikuspegia aldatzea ekarri beharko luke hala beharrez. Eta guk gai horretatik, begiratu nahi diogu munduari, jakin jardunaldi hauetan, eta izenburuak alaxe dio ez. Krisi ekologiko, klimatiko eta sozialaren erdian, desaskundea beste biderik bada. Ekologismoaren leloak dio globalean pentsatu eta lokalean ekin. Beraz, klima aldaketarena bada begibistako erronka eta jasangarriagoaren eredu baterako trantsizioa ekidin ezinezko helburu bilakatu zaigu, bai maila lokalean zein globalean. Eta horretan dihar dugu aspaldidanik Usurbilen, ingurumenarekin harmonian, biziko den herri jasangarria, irisgarria eta bizigarria hortzin dugan, eta helburu horren norabidean lantzen ditugu, jorratzen eta kudeatzen ditugu, besteak beste honakinak, ura, hirigintza eta hiri antolamendua, edota mugikortasunarekin zerikusia duten udal politika publikoak, herritarrekin eta herri mugimenduarekin elkarlanean eta eskuz esku. Eta begirada murez gainera. Izan ere, klima krisiari aurre egiteko ezinbestekoa baitira politika feministak. Historikoki, maskulinotzatko izan diren balioak, baitira oraindik ere nagusitzen, naturalekin harremanetan jartzen garenean, eta begibistakoa da zein den emaitza klima krisia edo hondamendia. Eta gure herrian tamalez ez dugu urrutirako beharrik, hori ikusteko alboan baitugu, Gipuzkoan CO2 gehien isuriko duen enpresa, alegia errauste plantak. Eta beraz, gure ustez ez dago justizia klimatiko posiblerik Gipuzkoan errauste planta martxan edukitu.
Baliatu nahiko nuke gaurko aurkezpena, jakini eskerrak emateko, jardunaldi hauetan, usurriko hiri hondakinen kudeaketa eredutzat hartu, eta plaza hori eskaintzagatik, atezatekotik, usurri 00 eredura egiten ari garen, bidearen berri emateko. Horra beraz bonita, horra bada bonita, ostu bat duzuen, ostu gehien ikusiko dugu elkar, zailean, zuen zain gaituzu. Niri Udako Euskal Unibertsitateko zuzendaria izan da, niri dagokidana da marko horretan hartzea. Eta hiru puntu landu nahiko dituzte hor. Batetik, azpimarratzea pandemia erdian gaudela, apostu egiten dugu aurrez aurrekoaren alde. Guretzat, gure proiektuan, Euskal Unibertsitatea sortu nahi dugunean, oso importantea da komunitate bat sortzea, komunitate universitario dinamiko bat sortzea. Eta online egitea hainbat gauza importantea da, baina komunikazio hobea lortzeko, kasu honetan, aurrekoaren alde, apostu dugu. Mariluz Estebanek berak, jardunaldi horretan aurreko urteetan aipatzen zuen aurrez aurrekoa politiko bat dela. Gure duguak lortzen. Horregatik egiten dugu hori. Eta bat dugu gainera, Udako ikastaroak direla uren bereizgarriena, nortasuna adierazteko zera eta aurrez aurrekoa egin dugu horregatik ere. Badakigu jakin, aurrez aurreko hauetan, ikasle eta irakaslearen papera lausotu egiten dela. Maila berean jartzen garela danok hitza eskatzerakoan eta hori interesantea da. Hori landu ere dugu hemen. Badakigu jakin, elkar trukerak ere aurrez aurrekoa emankorragoa dela. Hortan dela. Hori lehenengoa, aurrez aurrekoa egiten alde. Bigarrena da, jardunaldia da. Guk, Udako ikastaroetan 23 ikastaro dauzkagu. Eta horietatik 5 dira jardunaldiak. Egun osoko, edo 2 egun kasuetan, gogoeta, analizia eta konponbideak bilatzea. Dauzkagu hizkuntzalarien topaketa, dauzkagu dokumentalisten topaketa, dauzkagu euskalgintza eta ekonomiaren topaketa. Lehen gota azkena oso importantea dira. Azkena da, azken remate emango du Udako ikastaroi honekin. Baina lehenengo aurten oso berezia da koituta dago honekin. Lehenengoa da herrigintza eta akademia. Eta hor, 5 galdera egiten dugu hori planteatzeko, eta galdera da, posiblea da herrigintza, herri erakundeak eta akademia hurbiltzea nola. Hor, buruan dauzkagu hainbat herri erakundeak eta bada jakin adibidez. Jakin ez da unibertsitate handi bateko institutu ez da, herrigintzatik sortutako elementu oso potentea gogoeta horretan ekapen handia egiten duena. Gogorapen bat, Galmari Toledo da irentzat. Ez momentu honetan, lehen urtea, joan zitzaien da. Oso importantea da. Hori landuko dugu, Iruñean datorren astean. Lehenengo jardunaldi da, baina gero hau izango da azken superforte. Eta hirugarren puntua aldatu nahi duguna da elkarrekin. Gure Twitterreko traola da elkarrekin. Eta hortan esan nahi dugu, elkarrekin dano bata besteari elkarrekin. Gizarte honek daukan arazoei analizia egiteko konponbidea egin hortan dago. Eta oso pozik. Eta noski usurbileko laguntzak. Apostu bat egin genuen orain dela posturte, hori da postarrela, ez? Laguarren, izango da. Postarrela dagoan egin, Eta zazpi, postarrela usurbilekin. Momentu batean apostu estrategiko bat izan zen, eta oso da. Eta
horrek udal unitateari ireki dio ateak beste udal batzuekin aritzeko. Eredugarria izan da pixkat lankidetza hau eta aurrera. Hori da, unibertsitatearen partetik komentatu. Eskerrak, hori eta osuntuko gudari, bestela batzuk posible izango. Eta gogoratu nahi dut, orain dela urteko hartan, komunitorera da, ikangile batean ere zegoela, eta antxe sortu zela, ezta? Hiru erakunteen arteko lankidetza, giro on, helburu beretsu, eta ona iritsi gara orain eskuartean dugun jardunaldia aurkeztera. Iaz pandemiaren gainean egin genuen jardunaldia, aurrez aurre eta egun bakarreko, baina aurrez aurre. Eta, ala beharrez esan genuen, ala beharrez pandemia zitzen dago. Eta horren, 2008 bat pandemia eta gero, edo pandemiaren ezaketa honetan, bazen dugu, pandemiaren bigarren parte bat, edo agurtzan esan dut zela, bidean ikusi ikasi dugun horri heldu behar dugu. Hau da, krisi ekologikoa ze arrazoi du, edo ze gertatzen ari da, eta pandemiak nolabait begien aurrean jarri digun hori, lehenago zegoena, larritu duena, edo beste modu bat esan, erregea biluzi doa kalean, eta pandemiak azkenean denok ikusi nahi zenuna ikusarazi. Zokoan, agian, iazkoaren bigarren parte bat gisa hartu genezake. Egia da ekologiaren gaia, bagenuela aspalditik buruan beti gai importantea delako, eta esan behar dut baita ere, usurbien daudelako. Usurbien herri ekimena, udalarena, eta herriaren beraren bai nortasunean eta bai praktiketan gai zentralarela, orduan beti esaten nuen, halako batean gai hau usurbien alaba eratzen dut behar da, usurbilbera da paradigmatikoa, borroka, eraldaketa eta alternatiba sortze horretan, ez? Eta horrela berezin bestean jardunaldietan parte hartzen dute, hitzaldi oso interesgarri eta berri batekin. Badago esaera zer japoniar bat, sutea pareko ibai ertzean dago, esaten duena, ezta? Alegia, sutea handago, bai? Hau da, ez da gure kontu, ez dugu gure eragiten, badia sutean munduan, baina horti barrena da giltzatzen. Eta krisi klimatikoaren, krisi ekologikoa eta krisi soziala lotuta dauden krisi horiek guztiak bakarra edo elkar elikatzen dian krisi guzti horien aferan ez dute da, edo ez dute zaigu guri hori gertatzen pixka bat, lehen munduko biztanleri, ez? Alegia, suteak beste nun bai daude, ezta? Errefuxiatu klimatikoak beste nun bai daude. Amazoniaren krisi ekologikoa edo deuseztapena beste nun baiten daude, iparpoloen eta egopoloen urtuketa hori, beste nun bai daude. Gu gure bizitzarekin segitzen dugu, eta badago, baina gu nun dago, ez? Jorge Deitzman, ekologian aditua, eta saiakeran oso ezaguna, momentuetan oso referentziala. Lehenko astean txio batean esaten zuen, ez da, ekologikoki saturatuta dagoen, eta sozialki erabat elkarretuta dagoen mundu batean bizi da. Bai? Beraz, sutea ez dago, ibaiaren beste aldean, sutea hemen dago. Sutearen parte gara, sutearen eragile gara, sutearen behiratzaile gara. Mundu mailako sutea. Pandemian zer ikasi dugu edo zer ari gara ikasten, bai? Krisi ekologikoa ez dela aparteko auzi bat pandemiarekiko edo bizi dugun, gure bizimodu momentu honetan martxan dugun sistema honekiko ez da aparteko gauza, ezta? Bioaniztasunaren galerak baduela zer ikusirik pandemiarekin erarekin, bai? Birusa, izatara, salto egin izanarekin. Eta bioaniztasunaren galerak planetaren baliabide ekologikoen ustiaketa basarekin, eta ekologiaren ustiaketa basak ekonomia turbokapitalistarekin duela harremana, eta ekonomia turbokapitalistak kutsadura eta klima aldaketarekin, eta klima aldaketak injustizia sozialarekin, eta injustizia soziala demokrazia eta berdintasun ezarekin. Oportuna da, sutea daude, baina sutea lotuta da honezko, ezta. Eta baita ere, sute horietan,
maila bioekologikoan, gertatzen den horretan, sozial horretan, baita ere hizkuntza, kultura, jendeen, herrien, krisi batean. Bueno, beraz, gai hori heldu nahi dugu aurten oso dute. Izenburuan jarri dugu desazkundea beste biderik badago. Eta benetan, zintzo xamarra egiten dugu galdera bat, ezta? Ze badago, ez da baita bat, orain artean askotan aipatu izan, orain artean edo azkunde jasangarria. Segi ezagun azten ekonomikoki, maila horretan, jasangarria izan baina jasangarria planetarekin, jasangarria justizia sozialarekin, eta badirudi, edo, urte batzuk aipatzen dela dagoeneko azkundea, ez da posible. Azkundea eta jasangarria ezin dira esaldi berean jarri, iritsi da momentua non elkarren kontra pasatu. Behar da, desazkundean hasi bat dugu, zertan hasi daitezke. Zer esan nahi du desazkundea? Zertan eragiten du, bai? Hau pixka bat lehen mundutik behiratuta. Zer munduko beste partezko desazkundea eternoan daude, gu azken ageratuko, ezta? Orduan galdera, zintzoa eta batakiko debate bat ere badagoela, baina hortik egin nahi dugu. Erantzuten laguntzeko 15 hizlari ditugu, leku diferentetakoak, eta beti bezala jakintza partekatu, eztabaidak zabaldu, galderak zintzotasunez planteatu, eta sute hori, non dagoen, duk ze parte dugun ez dugun, eta bizka bat, ikusteko baita ere, norberak beretik, eta herri bezala, kolektibo bezala, eta mundu honetako biztanle bezala, zer egin ezategun ikusteko. Gero gogoratu, jardunaldi bukaeran, betiboko hitzaldi nagusiak, artikulotara ekarri, teiakin monografikoa teiko dugula, hori azkenean izango da, jasoa beratuko da baita ere, ez du aireak eraman dugu esan dakoa, eta hausiz